Kaixo, higidura harmoniko sinplearen ekuazioarekin jarraitzen dugu eta kasu honetan egin behar dugun ariketan datu bezala ematen digutena da grafikoa. Grafiko honetan, grafiko honetatik atera beharko genituzke zenbait magnitude, zenbait datu. Adibidez, grafiko honetan, begiratzen baldin badegu ikusten dugu oso erraz, amplitudea dela 0,2 metro, orduan. Honekin daukagu amplitudea. Gero, esan dugun bezala, nolabait egoera berberean dauden bi puntu jarraituen arteko distantziak, honek, emango lioguke periodoa, hau da, ziklo bat osatzeko behar den denbora. Kasu honetan, hartuko genuke bat eta 7 artean. Orduan, ondorioztatuko genuke periodoa dela 6 segundu. Beraz, ezagutzen dugu ekuazio generala nolabait nolakoa den, eta hori da aplikatuko duguna. Orduan, kasu honetan, X aipatzen dutenez, esango genuke X hau da posizioa denboraren arabera, izango da beti amplitudea sinu omega t gehi phi 0. Grafikotatik esan dugun bezala, amplitudea ezagutzen dugu, dela 0,2 metro. Era berean, periodo ezagutzen dugu 6 segundu. Hemen, amplitudea ezagutzen dugu. Omega, pultsazioa edo maiztasun angeluarra kalkula dezakegu periodotik abiatuta. Beraz, esango genuke, omega berdin bi pi t eta hemendik ordezkatzen dugu eta horrela ateratzen da pi zati 3. Gogoratu unitateak radian segunduko. Orduan, omegaia kalkulatu dugu, periodotik abiatuta. Hasierako fasea kalkulatzeko beti egiten dena da T0 denean ikusten dugu zein dan X0. Eta hortatik ondorioztatuko dugu zein den phi 0. T berdin 0 segundu denean, posizioa dela 0,1 metro, gure ekuazioan ordezkatzen dugu, eta hemen ez ezagun bakarra phi 0 litzateke. Esan dugu T0 denean orduan, hau simplifikatzen da, desagertzen da, T0 denean hau 0 da. Orduan, lortzen duguna da hau. Hemen ordezkatu dut, eta hemendik bakandu dut, bai? Despejatu dut sin phi 0. Izango da 0,1 zati 0,2. Hau da, beste modu batean esan da, bat biren. Kalkulagailuan jartzen baldin baduzue arko sinu bat biren, honek emango digu phi 0 zein den. Eta phi 0, kasu honetan, izango da pi zati 6 radian. Gure ekuazioa honela geldituko litzateke 0,2 sinu pi eren bider t gehi pi zati 6. Ikusi dugu sinuarekin, orain ikusiko dugu kosinu aplikatuta nola geldituko litzatekeen. Eta gogoratzen baldin badugu, ekuazio orokorra berdina da, baina sinu erabili beharrean kosinu erabiliko dugu. Lehendabiziko gauza, kosinu ala sinu erabiltzeak ez du aldatzen, ez amplitudea eta ez periodoa zeren hori emanda dago grafikoarengatik. Beraz, amplitudea eta omega ezagutzen dugu, aurrekoak dira. Aldatzen den gauza bakarra da hasierako fasea. Orduan ikusiko dugu kasu honetan, hasierako fasea zein den, baldintzak dira berdinak, t berdin 0 denean posizioa dela 0,1 metro, ondorioz, izango genuke, xt berdin 0,2 kosinu pi eren biderte gehi phi 0. Kasu honetan, zehazki, t berdin 0 denean, ematen diguten datua, grafikoan da 0,1 metro. Orduan, 0,1 berdin guzti hori. T0 denez, hau anulatzen da. Gelditzen dena da orduan, hemen lehen bezala egiten baldin badegu, 0,1 zati 0,2 kosinu phi 0. Beraz, bilatzen ari garen angeluaren kosinua da bat biren. Eta angelu hori, kalkulagailuan egiten baduzue edo buruz baldin badakizue, izango da
2pi zati 6 radian, hau da, fi 0 berdin pi zati 3 radian. Eta balio hau gure ekuaziora eramaten baldin badegu, honela geldituko litzateke. Hau da, kosino erabiltzen dugunean, aldatzen den gauza bakarra, da hasierako fasea. Kosinu eta sinu erabilita, berdin-berdina, amplitude berdina, abiadura angeluarra edo maiztasuna angeluarra edo pultsazioa berdina, eta aldatzen den gauza bakarra da hasierako fasea. Bueno, espero dut ondo ulertzea, eta hala ez bada mesedez galderak egin edo iruzkinetan. Eta hau da dena, beste bat arte.